Omenaji, erantzutetzu hau. Omenaji mehez izulako, eta ondarruk beran eskerrona, agertu nahi zulako. Eta ondarrutarrok presgazelako, hori eta kexa etxeko. Beraz, hause bakarrik eitzukotzau, sarrera horrein. Eskerrik asko, bitxore! Sortuen, karnaval zapatun, latxambrek emotetzan bosa eta ipintxetzan bosa, lantzoiai, eta martizenetan, akulin enterrun, obispo bihurtzezan. Zubizarretik, mesi, betiko letan isaz, uretabota urretik. Mi ebertzen da, larogeta sortziko urte berin, San Junape zeo zer birbenela eta gauza diferente ba nahi benein. Eta, pentsaben, akera dantzan ipini eta hausutako zuan ostin akelore bat emizanela. Pentsa eta hain. Con su cena y lujo, pasó mi querida. ¡Oh, mira!
zaigu gutxore, bakarra zinean, sorginek eta sortzaile gutxore. Sortzeko orduan ez urtean dute, hositxe osun, pentsamenduaz eta imaginazioaz, egan egibizaz. Eta zeure zormen nahi esker, okurrentzese asko egibihurtzeko gaitxitzen nahi duzu. Eta bizitza guztin, biharra, biharra eta biharra. Zutzako danurinean sortzailik, ez eguan makalik. Danok artistak eta espezialak sentiten ginean zure aldun mitzorean. Banitanen gainetik, geure barrutik, geure nortasunetik, geure isakeratik euskeraz. Ondarrutik, erri nortasunek bizik manteniuteko biti etxen erakutsizu. Eta geure hauen aldirik onena zure ganako, zure biharra segi izango da. Eina dutxo hauen omenartik onena hoiz izango da. Karnabaletan ez da lantzoirik eta akulaik faltako. Akela reite izan kun bezperan. Eta erraldoi eta burlan bisapez andramasetan. Eta baki hau, horrein danuk aurrea ataten, ez dagoela ondartatik faltako, galko ekitaldizan erakutsi dauen, erakutsi duzuen letxeik. Eskerrik asko bitxoren. Bueno, beste emakumei bide beraz. Artelaneko tailarrin beranotun, geuri irakusten egin izan erako, rubizatxu bat abatxe zer gomera, ba? Sortu de Santa Cruz. Eta beste emakume bat. Azkaneko urtetan, batez be, ekintza berezizetan, gran algun egon zain erako, Miren Lertzundi, Ondarrun, Miren Aterraleku. Azkena lasa eman nahi